Non. Bonjour les amis, voilà, nous partons de Saint-Palais pour partir en Espagne. Il a bien plu cette nuit et il fait très chaud. Vous voyez déjà les monts, c'est là-bas l'Espagne déjà. On est à 50 km de l'Espagne. Une belle région. Le Pays Basque, c'est joli. Hein. Ouais. Bakan aurkeztuko digu gorka horbiztu gaztazken honetan, Donostian eta Kaleran, Bakan Adi Roaden grabatutako EPA da gogoratu, eta ordu bete ez izango gara Julen eta biok, gorkarekin izketan, galderazko egingo dizkiogu noski, eta abesti kontzuteko aukera ere izango dugu. Donostian eta Kaleran, goizean, asteazken goizean, amarterdietan, eta zuere gonbidatuta sartu gaztaren webgunean eta bertan topatuko duzu informazio guzti.